Ongitorriak denoi, eskerrik asko prentsaurrekora etortzeagatik. Azkenean badekizue gaur aurkezten dugula Aranzubiko arrapala mekanikoak obra hasieran, eta kontuan emango dugu orain, eta eskerrik asko etortzeagatik esan dut bezala. Udaletxetik kezkatuta gaude azken urte hauetan, bai legislatura honetan, baina atzekoak ere, eta saiatzen ari gara pixkanaka herria hobetzen, eta mugikortasuna herrian zehar hobetzen eta mejoratzen. Kasu honetan egin ditugu hiru ascensorea, bai ditugu Etenetakoa, Errekaldekoa orain eta Urrakakoa. Eta gero Idiazabal kalean hobetu ditugu bai hasieran Zaldunduko eremua, orain egin dugu beste zati bat, eta pixkanaka joango gara Idiazabal kalea bulebarizazioan. Hau da beste pasu bat da, eta nik uste dut hau da eskaera bat atzetik datorrela, eta honekin hobetzen dugu igoera, bakarrik Aranzubiko kalea igoera. Jende asko pasatzen dandik, eta nik uste dut hobetuko dugula asko, jende asko bizitza. Arrapala nahiko luzea da, malda oso luzea da, horregatik jartzen ditugu arrapalak, 110 metro baino gehiago ditu, eta kasu batzuetan 115 baino gehiago penditza da. Orduan, oso zaila da jende helduentzako handik igotzea gehiena. Eta honekin hobetuko da bere bizitza, argi eta garbi. Obraia sartzen obretan, hemen ikusiko duzue panela, nola dago, lau zatika egongo da banatuta, 4 tramo daude. Aurrekontua 1.300.000 baino gehiago izango da, kostoa, eta 9 hilabetea irauduko du obra. Obrakin ere berrituko ditugu espaloiak, desagertuko dira aparkaleku batzuk, eta hobetuko da gehiena en todo lo largo de la cuesta se mejorará y se cambiará todo lo que es la estructura actual. Obran azten badegu hitz egiten, esan dugun bezala, hasieran 2 fase daude obretan, orduan lehendabizi fasetan aldatuko ditugu instalazioa asko daude, mordo bat daude espaloi horretan, bai saneamendua, bai ura, bai gaza, orduan hori aldatu behar dugu, mogituko ditugu alde batera, eta gero bai eraikiko ditugu maldak leku horretan. Hobetuko dugu eita ere desembarko txorita gineko errotondan, eta ikutuko dugu pixka bat ere. Obra honekin lotuta baita ere egingo dugu obra txiki bat espaloietan eta aparkalekuan San Juan kalean, San Juan 32, San Juan 40, eta aterako ditugu aparkaleku gehiago. Obra bitartean afekzio desberdinak egongo dira, eta gehiena edo handiena izango da hori aparkalekura. Eta orduan hori susanatzeko edo hobetzeko egingo duguna da Plazio Mujikan aparkelukoa bihurtu, edo utziko dugu sartzea eta aparkatzea Plazio Mujikan. Evidentemente hau bizilagunentzako eragina edukiko du, saietuko dugu zenbat eta gutxiago izan afekzio horiek, eta pixkanaka obra bitartean abisatuko dugu edo informazio emango dugu ze arazoak daude edo ze mosketak egoten badira, ze mosketak egongo dira, baina puntualak izango dira. Saiatuko dugu denbora guztian paso eduki eta lekua egon eta bar. Esan dugun bezala obra luzea izango da, 9 hilabetea dira, bukatuko da segurazki urte bukaeran, orduan bai, hemendik eskatzen dugu bizilagunei pazientzia pixka bat, eta bukatzen dugunean emaitza oso ona izango da, orduan pazientzia pixka bat obra bitartean, eta bukatzen dugunean emaitza oso ona izango da.